Barcelonatik iritsi berriak, oraindik bertan ikusitako indar guztia, oraindik gure gorputzaren baitan dardarka sentitzen dugu, eta bihotzak benetan irrifartxu. Irrifartxu, askatasunaren bidean erronka guztiei aurre egiteko, herenegun, baino indar handiagoa dugula, gaitasun handiagoa dugula sentitzen dugulako. Eta sentsazio hoien apurtxo bat behintzat, ona gaur ekarri nahi izan dugu, plaza honetara. Guztiok, gogoratuko duzue, Antonio Gramscik idatzitako hura, mundu zarra hilzorian dago, mundu berria ez da oraindik jaio, eta bitarteko argilunetan munstroak sortzen dira. Aldaketa politikoaren garaian bizi garela ukaezina da, ez dugu inolako zalantzarik, baina Europa zaharra ere, ez da oraindik hil, eta argilun hoietan munstroak agerian daude. Zer da bestela Europako batasuna zuzentzen duen batzorde hori, munstro bat ez baldin bada? Zer da, munstro bat ez baldin bada, mendebaldeko gobernu gehienen politikak zuzentzen dituen kapitalismo basatia? Zer dira, munstruak ez badira, austeritate politikak eta migrazio politikak? Zenbat jende, zenbat greziar, zenbat siriar, zenbat afrikar, Europako paradisuaren bila hil behar dute guztiok horretaz konturatu gaitezen? Espainiar estatuan, aldaketa politikoa izeak nabaritzen hasi direnean, Espainia zaharrak hemen ere oraindik hiltzeke, ez dio estatu eredu demokratikoari jaiotzen uzten. Eta munstruak hasi dira mehatxuka. Mehatxuka Kataluniaren kontra. Batzuk Katalunia osoa legez kanpo uztearekin mehatxuka ari dira. Diagonalean, tanken beharra baten batek ere aipatu du. Eta Ixa jaunak, Señor X famatuak, momentuz mehatxu ez betetako gutunak a los catalanes besterik ez du bidaltzen. Euskal Herrira gutunak baino desente gehiago bidali zuenean. Euskal Herrian ederki asko dakigu nola aurre egiten dieten arazo politikoei batzuk eta besteek, PP-koek eta PSOE-koek, gure larruan denetarik probatu dugulako. Horregatik, argi eta garbi esan behar dugu, ez dago une honetan, argilunetan egoteko tarterik, nazio giza kataluniarrei dagokien erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera garbia hartzen ez duenak, betiko nazionalismo baztertzaile espainolarekin bat egiten du. Eta Katalunian ez dira bat ere inozoak. Badakite ez dela erraza izango. Badakite ez dela meridianatik paseo bat egitea izango. Estatu bat daukatelako beraien aurrean. Kataluniar gehiengoaren borondate demokratikoa gauzatu ez dadin, bere baliabide guztiak baliatzeko, erabiltzeko prest dagoen estatua. Eta Espainiar estatua ez da ainerra zaldatuko. Ez orain, ez da 10 urte barru ere, batzuk horren zain daudela ematen badu ere. Kataluniarrek zaila dute, noski, baina askatasunari, bere etorkizun politikoari libre eta demokratikoki heldu nahiko dion edozein herrik, Espainiar estatuan ez du orain baino errazago izango. Ez du sekula erraz izango, estatuaren partetik borondate demokratikorik izango ez delako. Batzuk itxaron nahi dute, itxaron nahiago dute, auskalo zeren zai. Hoiek dira, Kataluniarako, Kataluniara diada nazionalerako doazenean, konvergentziakoak, baino independentistagoak direnak. Baina gero, hegazkina hartzen dute, Euskal Herrira berriro bueltan, eta dena ahaztu egiten omen zaie. Eta Unió Democrática de Cataluña bezala jokatzen jarraitzen dute. O suena, no? O resulta conocido todo esto. Nik, hoiei, alakoei, gauza bakarra eskatuko diet. Ez baliatzeko iraganaldia, ez baliatzeko milaka eta milaka Euskal Herritarren samina beraien estrategia politikoaren mesedetan. Ez badute burujabetza prozesuaren aurrera egin nahi,
argi eta garbi esan dezatela eta beraien jarrera zintzoki defenda dezatela. Baina mesedez, horretarako inoren mina erabili gabe. Ez da bidezkoa. Eta hori bai, Katalunian bezala, aitzakiari gabe, herri gisa dagokigun burujabetza osoaren alde indarrak biltzeko prest egongo direnean, orduan gauza zehatza esango diegu. Ongietorriak. Ongietorriak Euskal Bidera. Euskal Bidea guztion bidea delako. Euskal Herritar guztion bidea delako. Kataluniaren independentzia prozesuari egin diezaiokegun ekarpenik handien alagunok, gure prozesu eratzailea abian jartzea da. Euskal Bidean abiatzea da, hain zuzen ere. Horretan gaude, Ipar Euskal Herrian egingo dugu. 2016 urtea funtsesko izango da, gure historian lehenengo aldiz, Frantziar Estatuko mapa instituzionalean, Euskal Herria marrazteko aukera izango dugulako, eta horren bilagoaz. Nafarroa garaian, ez da oraindik aldaketa politikoa gauzatu, baina aziak, aldaketaren aldeko gobernuak, Nafarroa osoan ereinda daude. Halere, ez dezagon gauza bat ahaztu, kaleak eta borroka sozialek albidetu dute aldaketa politikoa Nafarroan, eta bakarrik kaleak eta borroka sozialek aldaketa politikoa gauzatuko eta sendotuko dute. Nafarroan, Euskal Herri osoan bezala argi eta garbi ikusten delako, aldaketa politikoa ezinbestean aldaketa soziala ere izan behar duela. Zertarako nahi dugu ba? Zertarako nahi dugu ba aldaketa politikoa, zertarako nahi dugu burujabetza, ez baldin bada Euskal Herritar guztiok, hemen jaiotakoak, Siriatik etorritakoak, Marokotik eta gainontzeko toki guztitatik etorritakoak, beraien, dagozkien, eskubide sozial guztien jabe, ongi bizizateko. Horretarako nahi dugu guk burujabetza osoa, horretarako nahi dugu guk independentzia, hortarako nahi dugu Euskal Estatua. Eta bide horretan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ere, abian jarri behar dugu. Nafar bidearekin eta Ipar Euskal Herriko bidearekin bat egin behar duen prozesu eratzaileak hasi behar du. Baina ez dugu prozesu eratzailea legebiltzarreko pareten artean ordezkari politikoek egingo duten eztabaida batera mugatu nahi. Ez da gutxiago ere. Besteak beste, herritarren bizkarretan egiten diren prozesuek kalitate demokratiko eskasa baino eskasagoa izaten dutelako. Gainera, badakigu autogobernu ponentzia delako hori bakarrik martxan jarri zela erabakitzeko eskubidearen eta burujabetzaren inguruko eztabaida politikoa legebiltzarrean bertan isilarazteko asmoz. Beraz, guk nahi dugun prozesuak hasieratik gardena izan behar duela argi eta garbi daukagu, eta gainera herritarren parte hartze zuzena bilatu behar du. Horretarako, noski, tresnak jarri behar dira. Guk, urrengo hilabetetan, EH Bilduk lehenengoa jarriko du. Kontsulta legea. Kontsulta lege proposamena egingo dugu, baina ez da bakarra izango. Ez da bakarra izango. Euskal Bidea aurkeztu genuenean, esan genuelako, herritarren borondatea dela guk aitortzen dugun muga bakarra. Goazen ba, herritarrek beraien borondatea libre eta demokratikoki adierazi dezaten bideak eskaintzera. Eta azken kontu bat. Zalantzarik, egon daiteke, ea erronka guzti hauei, arrakastaz aurre egiteko gai izango ote garen. Banik ez daukat inolako zalantzarik. Agian, Kataluniatik etorri berria naizelako. Baina bertan ikusi dut, herri batek borondatea duenean, oztopoak oso handiak izan arren beti bere bidea topatzen duela eta ura bezala geldiezin bilakatzen dela. Hemen, Aturri eta Ebro ibaien artean bada herri bat. Bere txikitasunean, behin baino gehiagotan, mundu osoari zer egiteko kapaza den erakutsi duen herri bat. Eta herria, lagunok, ez da joan. Euskal Herriak hortxe, hor kanpoan jarraitzen du, nork suspertuko duen zain. Ezin diogu orain gure ardura historikoari muzin egin. Orain gara gu, mendeetan luzatzen den kate luze batean, orain gara gu,
eta ezin gara beste alde batera begira gelditu. Kataluniak bezala, Euskal Herriak etorkizunari bere eskuz heldu behar dio. Eta hortarako, EH Bilduko gizon emakumeok gu gara bitarteko. Gu gara etorkizun hortarako orainaldia. Gehiegi dago jokoan, hemen eta han hauteskunde batzuk baino askoz gehiago, eta horregatik Euskal Herriaren lagun min batek, ez dute izena esango hautagaia delako, Kataluniako hauteskundetan, baina Euskal Herriaren lagun mina da, eta berak abestu zuen bezala, gu ere gaude, tosudamente alsatz, proklamant el nom, el temps i el lloc, kens doi i pertany, si vols amb els punis oberts, si cal amb els punis tancats, per mor que el somni que tenim junts es faci possible. Temakeriaz, zutik, min egiten digun eta dagokigun izena, denbora eta tokia aldarrikatuz, nahi baduzu, eskua zabalik, ukabila bilduta beharrezkoa denean, elkarrekin dugun ametsa posible izan dadin. Gure ametsa, lagunok, Euskal Herriaren askatasun osoa eta justizia sozial guztia da. Eta bakarrik elkarrekin eginez posible izango da. Bakarrik elkarrekin. Beraz, elkar gaitezen eta egin dezagun posible. Egin dezagun. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herri gorri, berde eta morea!